Badatoz inauteriak eta badatoz libertimentuak, baina zer dira libertimentuak? Tori zortzi datu. Zuberoako maskaraden pareko libertimentuak herri inauteri formak dira. Baxenabarren, Lapurdi barnealdean, baita Iruñean ere topatzen direnak. Udaberriaren etorrera ospatzeko dantzariek eta musikariek bertsolariak gonbidatzen dituzte herri jakin batera. Bertsolariak zirtzilekin datoz plazara. Negu bukaeran ospatzen den santi batez ateratzen dira zirtzilak, herriko karriketan, etxeetan, ostatuetan, eskea egiteko, tripa betetzeko, baita istorioak biltzeko. Libertimentu egunean, herrian desfilatu ondoren dantzariek zirkulua markatzen dute plazan, eta herritarrez inguratuta jokoa bertsolarien agurrarekin hasten da. Zirtzilek eskean bildu istorioak ateratzen dituzte, aldi laburretan joko burleskoa eginez eta bertsolariei gaiak ekarriz. Horrela dira dantzariekin enfrentatzen eta kaosa sortzen da. Istorioek herriko jendea zein aktualitatea zirikatzen dituzte, dantzariek zirtzilak aizatu arte. Orduan, herrian oreka berreskuratuta udaberria dantzatzen da herritarrekin batera. Herriko gazteek dute ospakizun hori prestatzen eta eskaintzen bi sosekin. Bertan topatzen dute bestarako, transgresiorako, euskaraz bizitzeko edota euskalduntzeko aukera. Baxenabarretik Iruñera 2019tik Iruñkokoak ospatzen dira, inaute igandez, libertimenduen forma atxikiz gorputz urbanoa dakarte.